Egunon eta ongi etorriak Errekaldeko guraso, irakasle eta ikasle kurtso bukaerako jaialdi honetara. Badakizue urtero bezala lan asko egin dugula eta ilusio handiz prestatutako jaialdi polit bat daukagu zuentzat. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Gure artistak prest omen daude hasteko, baina hori baino lehen. Esan behar dugu telefonak itzalita egon behar dutela. Eskerrik asko, thank you. Beno, eskolako abesbatzarekin hasiko dugu jaialdia. Hor atzean ditugu prest guri abesti pare bat eskaintzeko asmoz. Arditzagun txalo zaparra